Asko etorri zareten guztioi. Bueno, gaur hemen deitu dizuegu esateko Andoaingo udaletxeak eta zuzenean sustapen ekonomiko eta enpleguko departamentutik abian jarri nahi degula berraktibazio fase bat komertzioari, ostalaritzari eta begira. Herrian kontsumoaren aldeko fase bat izango litzateke. Fase hau astelehenean hasiko litzateke, astelehena 8, eta bere lehenengo lerroa izango dira, hemen eskutan dudan bono hau bezalako 1000 bono jarriko ditugu salgai. 1000 bono hauek izango dute 50 eurotako kantitatea. Hauetatik 25 euro herritarrak ordaindu beharko ditu eta beste 25 euro udalak finantzatuko du. Orduan, esan da bezala, 1000 bono izango dira, salgai egongo direnak, bono hauek gestionatuko ditu eta salduko ditu Salkin elkarteak, Ondarreta 6, kalean duen egoitza horretan. Honekin esan nahi dut, bonoak eskuratzeko garaian, izango da bi bono gehienez bi DNI diferenteekin pertsona bakoitzeko, eta ordainketa txartela bidez egin beharko da, dirua ez da hartuko. Bonoak erabiltzeko edo kanjeatzeko data izango da ekainak 8, ekainak 30 bitartekoa. Eta guzti honekin nahi duguna da, nolabait, lehenengo fase baten jarraipena eman, ezta? Lehenengo fase batean ikuste gendun, COVID-19ak eragindako egoerari eta udalak laguntza bat eman behar ziola, bai, komerzio txikiari, bai ostalaritzari, nola autonomoei eta orduan, martxan jarri gendun diru laguntza lerro bat, eta diru laguntza lerro horren ondorioz dator beste berraktibazio fase hau. Honekin nahi duguna da andoaindarrak animatu, herrian gastatu dezaten, herrian kontsumitu dezaten, eta dirua herrian geratu dadin. Non kanjeatu daitezke bono hauek? Bono hauek kanjeatu daitezke hasiera batean Salkin elkartean atxikitutako komertzio guztietan, gehi beste zerrenda bat egin dugu, Salkineko kide ez diren komertzioak, kanpaina hontara atxikitu direnak. Zerrenda hori banatuko zaizue, bonoa erosterakoan, bonoa erostera joaten denean pertsona, zerrenda emango zaio jakiteko non kanjeatu dezake bono hori. Eta bonoarekin batera emango zaio ere bai, hemen ondoan daukagun poltsatxo honen, poltsatxo hauetako bat. Hemen ikusten duzuen bezala, kanpainaren leloa inprimatuta doa, han edo hemen erosi Andoainen. Hau izango da, orain ekainean hasi eta urria bitarte iraungo duen, kanpaina bat. Hasierako fasea izango da, esaten duguna, bonoena, eta gero ondoren beste fase batzuk etorriko dira, bai udalari begira, edo urria partean ere beste bono kanpaina bat egingo dugu. Decía que primero gracias por haber venido y por estar aquí hoy con nosotros, que tenemos claro que tenemos en estos momentos, en los que el COVID ha perjudicado y ha dañado de manera importante al pequeño comercio y a la hostelería y demás, tenemos que echarles un cable. Tenemos que ayudarles y una primera parte fue la línea de subvenciones que sacamos hace poco, tanto para el pequeño comercio como para la hostelería y autónomos, y ahora empezamos con una fase de reactivación del pequeño comercio. En esta fase de reactivación, lo primero que sacamos es una campaña de bonos, que es el bono es este que tengo en la mano. Son 1000 bonos que se van a poner a la venta y el bono tiene una cantidad. para gastar, que son 50 euros. De estos 50 euros, 25 paga el ciudadano y 25 financia el ayuntamiento. Estos bonos se van a poner a la venta en la asociación de Salkin, en la calle Ondarreta, número 6, y se van a poder adquirir como máximo 2 bonos con 2 DNIs diferentes por persona, como máximo. Entonces, esto se va a empezar a vender a partir del lunes día 8. La campaña va a durar, se van a poder canjear estos bonos hasta el día 30 de junio y se van a poder canjear tanto en los comercios adheridos a Salkin como en comercios que se han adherido expresamente para esta campaña. La lista de todos esos comercios, junto con esta bolsa que tenéis aquí, que es la que lleva el logo de esta campaña, que es han edo hemen erosi Andoainen, tanto la lista como la bolsa se le dará a la persona que vaya a comprar el bono directamente y, como he dicho antes, tiene de plazo hasta el 30 de junio para canjear los bonos. Tenemos claro que tenemos que apoyar al pequeño comercio y ayudarles en estos momentos tan duros, y la verdad es que tenemos que agradecer la colaboración de Salkin como asociación de comercio y hostelería. Es un trabajo que estamos haciendo en conjunto desde el Departamento de Empleo, que aquí tengo conmigo a todos los concejales que son miembros del departamento, desde el Departamento de Empleo con Salkin directamente, y es de agradecer la colaboración. Y bueno, lo que queremos es un poco, pues, animar a la gente a que consuma en Andoain, se quede en Andoain y el dinero se mueva en Andoain. Eskerrik asko. Kaixo, desde la Asociación Salki queremos agradecer a todos los andoaindarras el apoyo recibido y dar las gracias a todos por estos momentos duros, nos habéis ayudado mucho y animar a todos a utilizar estos bonos que nos parecen muy interesantes para estos momentos y continuar adelante. Apoyamos los bonos, animaros a comprarlos y a gastarlos, por supuesto, en todos los comercios asociados y los que se han animado a este proyecto. Y desde Salki deciros nada más y nada menos que Andoain bizi, Andoain erosi. Bai Marijok eta bai, Maitek esan duen bezala, batez ere gure aldetik, animatzea, herritarrei animatzea, Andoainen erostera, eta leloak aipatzen duen bezala, han eta hemen, erosi Andoainen. Eta, batez ere Marijok aipatu duena, 50 euroko bonoak izango dira, baina, 5 bonotan, izango dira, 10 eurokoak, orduan alde hortatik, aukera asko izango ditugu, eta alde hortatik, jende guztiak animatzen den, oso azkar saltzen ditugun danak, azken finean gure nahia da, behin eta berriz, gure komertzioarekin ondoan egotea, eta gero gure komertzioarekin egotea, eta, saiatuko gara hori bermatzen. Orduan animatzea jendeari, eta, denon artean, lortuko dugu gure helburu nagusia. Decía que, como muy bien han comentado tanto Marijo como Maite de Salkin, nuestro objetivo como ayuntamiento finalmente es apoyar a nuestro comercio local y en ese sentido, los bonos que empezarán a venderse el lunes desde Salkin, es un bono de 50 euros que está dividido en 5 de 10 euros para que también sea más fácil su gasto, que se pueden hacer en distintos comercios, y el objetivo fundamental del ayuntamiento, como ya se ha dicho, básicamente es apoyar y animar a la ciudadanía a que gaste en Andoain, como dice nuestro lema, han eta hemen erosi Andoainen, y sobre todo animar a la ciudadanía a que participe en esta campaña, porque entre todos ayudemos a nuestro comercio local. Mila esker.